Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara egun ezagun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan irailaren 15 daukagu, ostirala. Dagoeneko ja hilabete erdia egin dugu eta gainera asteburu ez da, Ainhoa? Bai, hori da. Arratsaldeon, zer dugu? Arratsaldeon. Hori esan duzun bezala, ostirala denez, primeran. Astebururako baduzu planik buruan? Momentuz ez, baina seguru zerbait agertuko dela, bai. Festa desente ditugu Iruñerrian, beraz, ikuste planak egiteko aukera badago. Bai. Gaurkoan zer dugu efemerideetan? Alde batetik nazismo kontuak eta bestalde krisi ekonomikoa. Ikusiko dugu. Atera garen, ala ez garen atera, batzuk esatu dute baietz, beste batzuek ezetz, ikusiko dugu. Eta gaurkoan egunkarietako azaletan, Nafarroan batez ere, abiadura handiko trena dugu protagonista nagusia eta gara eta berri egunkarietan berriz, nola ez, Katalunia. Beraz, has gaitez. Has gaitezten gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1935 urtean, Alemanian Nurembergeko legeak ezarri ziren. Horren ondorioz juduak bigarren mailako hiritarrak izatera pasa ziren. Era berean, 2008 urtean Lehman Brothers inbertsio bankuak porrot egin zuen. Horren ondorioz, historian ezagutzen den bigarren krisi ekonomiko handiena eman zen. Azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Barbai, Labesarekak gaurko kontzezkegu lerroburuak. Gaurko albistekin hasteko, Anu Ayerdik, zentzugabetzak jo du sustapen ministerioaren erabakia eta abiadura handiko trenaren jarraipen batzordera ditugu. Albiste honen harira edonekin lotua Uxue Barko Zantzabako lehendakariak adierazi du alderdien interesegatik hartu dela erabakia estatuan. Foru gobernuak kontratu publikoen foru legea, bakatu foru lege proiektua onetsi du. Eta bertzalde etxebizitzen alokairuan iruzur egiten ari direla ohartarazi du foruzaingoak. Euskadik eta Nafarroak kurseko esparruko biktimei omenaldia egingo diote urrengo irailaren 30ean. Eta 4 gizon atxilotu dituzte Nafarroan tratu txarrak egotzita. Iruñeko Juntzarrean hotel bat eta 10 denda eraikiko dituzte. Eskerrik asko Aitziberri Iturri eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik, aurrera eginen dugu egunero bezala oraingoan egunkarietako azalekin. Diario Navarra egunkariak hauxe dio gaurkoan lerroburuan, Barkosen gobernua hitzarmen ekonomikoan babestu da, abiadura handiko trenaren inguruan ez erantzuteko. Sustapen ministeritza kritikatu dute alde bakarreko hausturagatik. Bestalde gaurko argazkiko protagonista elkarrizketatu bat dugu, Jorge Lantxas, Salestarretako zuzendaria ikusi dezakegu argazki nagusian, hauxe diete bere adierazpenek enkantean gertatzen dena dela, sarrigurenera joaren gara. Bukatzeko beste bi albiste nabarmenduko ditugu, batetik fiskaltzak lehenkereiak jarri ditu Kataluniako alkateen aurka eta bukatzeko polizia sindikatu guztiak Beamonten legea errefusatu dute. Guztiak barkatu. Eta aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin, lerroburu nagusian ere abiadura handiko tren kontuak, foru gobernuak sustapen ministeritza UPN-eri lehentasuna ematea aurpegiratu dio, Uxue Barkosek ez du presa ulertu. Gaurko argazkiko protagonistak uharteko suziria botako dutenak izanen dira, uhartek aniztasun sexualaren aldeko suziria botako du, larunbatean bertan hasiko dira festak, eta aurten 3 emakume transexualek botako dute suziria, beraz ongi pasa festetan. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, Tornasol eragin handiko ikusentzunezko ekoizlea Iruñera etorriko da eta bukatzeko Puigdemontek kanpaina independentista ireki zuen atzo.
Katalunia protagonista nagusi gara egunkarian gaurkoan ere, lerroburuak hauxe dio Colau eta Puigdemontek Bartzelonan hautetsontziak egonen direla baieztatu dute. Tarragonan hasi zen atzo kanpaina eta Junckerren esaldi batek Madrilen kezka sortu egin zuen. EH Bilduko alkate kaldi berean ere babesa adierazi diote Kataluniari eta hortxe ikusi ditzakegu EH Bilduko bi alkate adierazpenak egiten. Beste bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik Zelai Nikolas gure eskudagoko kideari elkarrizketa egiten diote gaurkoan, bihar manifestazioa baitago Bilbon, guk boza emateko eskubidea ere jokoan dago. Horixe bere adierazpena eta bukatzeko kirol kontuak Errealak 4-0 irabazi du anoetan eta Atletikek berdinketa Berlinen. Aurrera egin dezagun berria egunkariarekin. Gaurkoan lerroburu nagusi argazki handi batez lagunduta saldoka bozkatzera deitu hasi dute urriaren 1 aldeko kanpaina. Baiezkoaren aldeko kanpaina Tarragonan hasi dute, jendez lepo zegoen eraikin batean bozkatu eginen dugu eta irabazi egingo dugu izan dira aldarri nagusiak. Hortxe ikusi ditzakegu Kataluniako politikariak argazki handi horretan. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, ez behar baten berri eman behar dizuegu, izan ere emakume bat hil dute uztaritzen bortizki kolpatuta. Eta politika kontuak bestalde, Auzitegi Gorenak Otegiren inhabilitazioa berretsi du 2021 arte. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak, batetik azaroan hasiko da Sanferminetan emakume bat bortxatu zuten 5 gizonen aurkako epaiketa, bestalde EH Bilduko alkateek babesa helarazi diete erreferendumarekin bat egin duten alkatei, eta bukatzeko elkartasuna ez dela delitua aldarrikatzeko manifestazioa izanen da Barainainen gaur arratsaldeko 7etan udaletxeko plazatik. Ikus dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur Bad Night. Magdalena auzoan eta Kondestable jauregian arratsaldeko 7etan zaguzarrak ikusteko aukera izanen da. Sarrera 2 euro. Gaur ere Zizur Nagusiko jaiak. Doakoa da, egun osoa iraungo du eta igandera arte izango dira. Gaur ere Zitadelako armagelan erakusketa egonen da. Inguratzen gaituena izenburua dauka eta doako sarrera dauka. Gaur ere 3. fotografia desfokuratuaren astea izanen da eta fotografia erakusketa egongo da. Burlatako kulturetxean izango da eta doako sarrera dauka. Gaur kontzertua Zentral Cafe antzokian, Navajita Platea, sarrera 25 euro. Kontzertua ere Baluarte jauregian, sarrera 15 eurokoa izanen da eta Nafarroako Orkestra Sinfonikoa ikusteko izango da. Gaur ere tributoa Antonio Begari, Mar Bandeja de Plata taldearen eskutik. Gaueko 10:00 izango da eta doako sarrera dauka, La Carbonera tabernan. Antzez lana ikusteko aukera ere izanen da gaur, arratsaldeko 8:30, sarrera 24 euro. Zomorroekin jolasten izenburuarekin bihar Burlatako Udal Parkean umeentzako eta familientzako ekintza egonen da, doako sarrera. Igandean ikuskizuna, Magic Espectacular, sarrera 15 euro Gaiarre antzokian. Igandean ere ikuskizuna euskeraz, astronauta izenburuarekin, igandean izango da arratsaldeko 5:30 eta sarrera 3 eurokoa. Iruin herriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Irailak 15 dugu gaurkoan ostirale, ikus dezagun zenolako albisteak utzizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñean alduntze eta parte hartze udal eskolako 19 ikastaroetan izen emateko epea irekita dago. Bestalde, Iruñeko udala bolondresak bilatzen ari da Lexit irakurketa programa ikastetxeetan zabaltzeko, pasaden ikasturtean 7 ikastetxeetan izandako arrakasta ikusita edatzea erabaki da. Eta Ergaren ibai ertzea garbitzeko deialdia eginda larunbata honetan, goizeko 10:00 eguerdiko ordu batak bitartean burutuko da jardunaldi hau. Bestalde, Donibane auzan asteburu honetan bizikalearen edizio berri bat eginen da, Oliba monastegiaren kalean ospatuko da larunbatean. Kontu gehiago Iruña aldean, izan ere Iruñeko udala Gaztediaren etxean obrak eginen ditu, honen bidez espazio berriak eta bulego berriak martxan jarriko dituzte. Eta Iruñeko alkateak Nafarroako Kutxako patronatuari harrera egin dio.
Bestalde, Yamaguchi parkean kokatzen den Oteizaren eskulturaren berritzea atzo arratsaldean amaitu zuten. Eta auzoetako kontuekin aurrera eginez, Buztintxuri auzoak plaza nagusiaren izen berria estreinatu du, erraldoien plaza izanen da hemendik aurrera. Eta Iruñak saltokietako plan estrategiko berri bat izanen du, hemendik 6 hilabetera, plan honek 5 urterako irizpideak azpimarratuko ditu. Aurrera egin dezagun Atarrabiarekin ostiralero egiten dugun moduan, aurten ere hezkidetza programa abian jarri dugu lehen hezkuntzako 5. mailako eta DBH-ko 3. mailako ikasleei zuzendua. Ikastetxe gehienak parte hartzen ari dira aurtengo programan. Eta bestalde, mindfulness ikastaroa jarri da abian emakumeentzat, ikastaroa astelehenetan emanen da urriaren 20-tik azaroaren 20-ra, arratsaldeko 4-etatik 5:30 kulturetxean. 10 euro balio ditu ikastaroak eta 0:12an eman behar da izena irailaren 15-tik urriaren 6-ra. Bestalde, Atarrabia iraunkorra 2017 urteari dagokionez, larunbatean irailaren 23an ospatuko da Atarrabia gosearen aurka eguna cross solidario batekin eta hurrengo igandean irailaren 24an Ezkabatxiki mendiaren lehenengo eguna ospatuko da. Besta jira, 22. argazki lehiaketari dagokionez, argazkiak Atarrabiako kulturetxean aurkeztu daitezke 2017ko urriaren 9-tik azaroaren 10-ra. Eta bestalde, Atarrabiako guraso eskolan izen emateko aukera ere baduzue, irailaren 18-tik 22-ra kulturetxean. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusira, asteazkenean hasi ziren Zizur Nagusiko festak eta egunotan ospatzen ari dira, igandea bitartean egitarau zabala dago asteburu osoan zehar. Eta bukatzeko Zizur Nagusiko udalak establezimenduetako errotuluetan barkatu euskara erabiltzeko diru laguntza deialdia kaleratu du. Udalerritako albisteak alde batera utzita aurrera egin dezagun eguraldiarekin.